mai horretan, eskabazioetan eta handatza inguruan atera diran materiala ikusgai dazkazuela. Bila baina baro bilakoa izan. Oso polita da, aipatu da lehen. Hau, zei zaiteke. Bastoiko, Hori da, kirtena. Basti bat zen kirtena. Ja, polita da batez zein den materiala. Zein uste duzu dela. Marmo, ez... Ez? Lehenengo plastikoetakoa da bakelita. Sortu zena pizka zeluloidearen eusteko aspakuntza bezala eta zerdiak partzialki transmizio. Pizka karizko betorrekoen antzera. Pizkate antzeko zait. Oso pizza berezia, ez da aurkitu hau edo non, aurkitu da lako pizza. Beste, bueno, kirten batzuk eta antzekoak aurkitu zen. Kristalezko hori zer da? Zein markatu, fletikoak. Neurrigatea edo nahikotxo edatuak. Zer dira, Hau ditzen zaio bentsa gazteleraz guia de peine. Hau da, kargadorearen beko partea, azkenan alako klip moduko bat. Berez, balak, hemen jartzen ziren. Hemen sartu da ziren. Bost jartzen ziren normalean alakoetan. Orduan, egiten ziren normalean zen, hau, balak horrela ematen ziren eta egiten zena zen ustu, sartu eta ordeina gero kargatu. Orduan hau albo batera agatzen zen. Orduan hau topatzen zuen bost tiro edo bost, ez bost jaurtigailu sartu direla ikus dezakezu. Hau da, honek ditu 3 estria. Bueno, gazteraz 3 tetones hori da hitza, neko kuriosoa dituena. Hau normalean Mauser 782 kalibrekoak izaten dira. Hau 782koa. Mauser 7 milimetrokoa, hau da, kalibre espainola eta hemen topatzen dena horrela gozatzen da. Oso burdinezkoa zen eta horregatik oksidazioaren bidez kriston konkrezioak atera zaizkio. Horregatik iaia oso deformatuta agertzen da. Baina hau da batez ere hemen topatzen dena eta pilo bat topatu dira hemen. Azkenean, klaro, zenbat eta tiro gehiago, eta ere kargadore gehiago gastatu behar zituzten. Osa, hau duela zenbat ez dela erabiltzen hau, latak ezabaltzeko aurkitu da. Hau hemen aurkitu da, hau da, 3 plater aurkitu dira hemen handatzen. Hau, nahiko osori dagoena eta inkluso ikusten da mekanismoa daukala, ez, heltzeko, zintzilikatzeko, benetan oso konservazio ona daukan, oso konservazio goera honean dagoen pieza da, baina beste material batez eginda daude, beste aleazio batez eta askoz ere goera kaskarragoan daude, hau da argazkia, beste gabe, atzo bertan entratakoa. Eta oso goiztiarra denez, gerraren hasieran gaudenez, oraindik ere objektu domestiko zibilak topa daitezke frontean. Hau da, jendeak hartutakoa etxetik eta eramana, ez? Hau kuriosa, zehazki, hau da, bueno, bidatar, nongoa den. Hau da, zeramika, zeramika oso eremu ertaineko merkatuetan egiten zen, batez ere eskualde mailan, probintzi mailan. Horiek tejera, hori da, koiara bat, baina hori kriston konkrezioak dituena ere, neko ora kaskarrean. Goiara hau ere, ematen du zera, etxe batekoa edo dela, hau ez dirudi dela logistika militarraren parte, intendentzia militarraren parte, beste fronte batzuetan topatu izan ditugunean goiarak eta sardeskak normalean askoz ere malguagoak izaten dira, esen burdinezkoak eta gainera tolestuta gertzen zizkigu. Zergatik uste duzu dela? Heltzeko. Norbaitek mentalismo lanak egin dituelako aurkitzen dugu, baina Lemoatzen, San Pedro Mendian, temporizadore bajar jartzen zioten eta orduan kainoan botatzean kalkulatzen zen, ere, noiz estanda egingo zuen, zuzen ere, beste posizioan lehertzeko. Batzu ziren apurtzaileak, rompedoras, eta beste batzuk ziren hieraz hori da. Eta rompedoras ziren beste gabe hori, lehertzen zirenak, metraia ere askatzen zuten, metraia da guztiago hausten denean, eta metraiak ziren bolaz beteta zeuden, halako berunezko bolatxoz beteta. Hoiek estanda egiten zuten lubakien gainetik. Ez zuten lubakietan bertan estanda egiten baizik eta gainetik, zergatik, metraia guzti horrek harik eta printxean zeuden gehienak hiltzeko. Bai.